Iñaki Arriola peseko buruzagiak pentsatzen du Martin Garitano Gipuzkoako foru aldun nagusiak konfiantza urratuta daukala. Azken egunotan, batzan nagusitan atzera egindako bi mozioen arrazoien gatik, aipatu berri du Gipuzkoarrek ez dutela berarengan konfiantzarik, gainerako alderdi politikoena ez duen bezala. Horrekin batera, bilduk errealitate hori buruz hausnarketa bat eiteko eskatu du publikoki, eta EH Bilduren izenean hausnarketa aus, honen zati bat aurreratzera gatoz gaurkoan. Lehenik eta behin, esan behar da, legitimitatea Gipuzkoaren bozkek ematen dutela, ez oposizioaren mozioek. Eta milaka eta milaka Gipuzkoarrek, gainera alderdi politikoi baino askoz gehiagorekin, e, eman zieten aurreko legintzaldiaren hasieran. Beraz, legitimitate osoa, sinesgarritasun osoa eta konfiantza osoa emantzieten Gipuzkoarrek Martin Garitano aldu nagusia. Eta dena dela, konfiantza galtzea zitzein behar baldin bada, pentsatzen dugu Iñaki Arriola eta bere alderdiak bai galdu dutela, beraiei ezkertiar izanik bozka eman dietenen konfiantza galdu berri dutela. Eta galtzetik galtzera gero eta gehiago galtzen ari direla. Oso garbi geratu da konfiantza galtze hortan, aurreko hilabetetan herrialdeko eskuinarekin, herrialdeko patronarekin bat eginez, sustatu duten kontrarreforma fiskala dela. Bizkarra eman die, nabarmen, PSEek eta Iñaki Arriolak aipatutako ezkertiar horien guztiei. Krisi egoera batean nun, honen ondorioz, adegi pozi dago, eta pozik eta pozago egongo dira emendik aurrera, diru asko izan da emendik aurrera gero ta gutxiago tributatuko duten hoien guztien aldetik. Hoien piztu du konfiantza Iñaki Arriola azken hilabeteotan. But, bukatzeko esan behar dugu oso legitimitate txikia, oso legitimitate urria daukala Iñaki Arriolak bestengan konfiantza eskatzeko, edo bere sinesgarritasuna kolokan jartzeko, bera bezalako kasu bat izanik alegia berriki egonda epaitegi baten aurrean, prebarikazio kasu batengatik imputatu gisa deklaratuz. Pentsatzen du konfiantza urratuta duen persona hoietako bat Iñaki Arriola dela eta lekzio gutxi eman dizezkiola kasu hontan Martin Garitano jaunari.